Gurutze, nekazari auzoa. Ni bihotz naz eta gurutze zinaz. Ni maien naz eta gurutze zinaz. Hau handaria da eta hau bere historia. Hemen bunkerra dakagu. Hor beloaga gaztelua. Hemen hotelak ditugu. Zemak? 3 hotel. Eta hemen lanbaren industria gunea. Hemen taxibusa eta bere ordutegia. Hemen garrastamenatologia da. Hemen lanetza. Elbarra, Omotegi, Antziola, Alcalista. Agrariagako jarria baianak geratzen den erromatak aztarna bakanetakoa da. Gurutze auzoan eta gaur egun Santelmo museoan agertzen da originala. Eta kopia jarri zen hari hori. Ardian emakume bat txalde bainean ikus daiteke. Kondaira batek dioenez emakume bat etorri zen. Ermitaren barruan bakarrik egon da. Emakumeak gutiziari eutsi zenean irudiaren eskuetatik zintzilik zegoen arrosaria lapurtu zuen. Etxera bidean izaki misteriotsu bat agertu zitzaion. Egindakoa autobiratu eta arrosaria zegoen lekuan usteko gonbite egin zion. Emakumean baina egindakoa katzeaz gain izugarri setaki jarri zen. Izakiak